Gonbidatuei emango diegu ongi etorria. Maurizia biziminaren hotsa komiki argitaratu berri dute eta liburua beraren eta Mauriziaren biziminari buruz solasaldia egitera datoz. Biba Garbine Ubeda eta Biba Garluk Ekaitz Agirre. Oso ongi, apa! Kaixo, atxaldeon, amanekoa. Horrela, tak, eta horrein bai eseri lasai. Atxaldeon. Atxaldeon. Arratxaldeon Ekaitz, arratxaldeon Garbine. Atxaldeon. Etzatozte esku utxi gainera. Ez, gu beti opari egin. Hartu dezakegu bat esku artean, ikus dezakegu? Ea, tori zuek ere ikus nahi baldin Nire badute. pixkot ikusut, oso polita da. Garbine eta Ekaitz. Polita? Ze polita. Bueno, polita, bai, guretzat opari? Arrazki Mila esker. Polita baino lan asko, ezta? Bai, Izugarri. eta horrela egiten duzu Garbine. Biona. Baina haundina beria. Ekaitz, zergatik da zurea lanik haundiena, zer da zuk egin duzuna? Nik hemen marraztu eta koloreztatu egin dut. Marraztu eta koloreztatu. Garbinek ematen zidan gidoia eta nik egiten ditu marrazkiak. Maurizia biziminaren hotsa du izena komikiak. Zergatik bizimina? No, bere momentu zaurgarri bat kontatzen dalako, edo hortik abiatzen dalako, ezta? Bere senarra Benantzio, musikari handia hau ere, senarra gaixotu eta hortik aurrerakoak kontatzen die. Bere krisi txiki bat pasatzun eta bizimin hori kontatzen dugu. Gero beti alaitasunez bukatzeko noski, Beti alaitasunez bukatzeko? Bai, haizu, Ekaitz, pentsatzen hasita, ez da erresa biziminez eta alaitasunez kontatzen den zerbaiti kolorea ematea, ez da? Bueno, momentu bakoitzan giro bat bilatzen da, ez? Eta hori da egin duguna. Alaia denean giro alaitsuago bat eta kolore alaiak erabili. Eta aldiz, momentu tristeak direnean, giroa beste goibelagoa. Hemen ireki eta ez dakitzuek sumatu zuen, baina liburu berriaren usaina nola izaten Alaxe da, berri usaia botatzen du, imprenta ez dakit zer esan, baino Horrela izaten da. Fuertea daka, Polita. kolorena da, pinturana da, ez? Bai. Papera beak ere bai. Papera berak ere bai, ze polita. Bai. Garbine, Maurizia euskal ikonoen aldarera igo da, zergatik? Mentxutziko da, jaka. Nere ustez bere kantatzeko moduagatik, itzalako kantari arrunt bat, hori hasteko eta behin. Eta bigarrenez, esango nuke oso naturala zalako. Hor naturalidadeak irabazizun plazarik handina, nire ustez. Bere naturaltasun horrek eta zan bezalakoa agertzeagatik. Barkatu, Mauriziaren bizitza do ezagutzen zenun lehenotik edo ez? Bere bizitza ez, bere kantaera bai, Bere kantaera da, bai. bere musika pixka bat ere bai. Bere bizitza ezautzea zaila da. Orduan etze hona inbeste liburu eta gauza ez da, nahi badezu. Baina gerora india, gauza asko egin dira, eta bai, baina bizitzaz gutxi kontatzen da. Eta hori idazteko informazio do behartzen nun, lortu duzu do? Bai, Erraxa izan da? bai, bere biloben bidez oso erresa izan da. Mira. Bilobak okerrezpanago Mauriziarekin bizi ziren, edo haiek Mauriziarekin, ez dakit, baina iturri importantea izan da, batez ere Maite Bernaola, haren eta Benantzioren semearen alaba, hori da. Ekaitz, eta lehen aritu gara gure artean berriketan, ez da, eta hain zuzen ere, esan dugu oraintxe, gerora gauza asko egin direla. Ez dakit galdera honen erantzuna badaukazun, baina Mauriziak berak jaso zuen bere arrakastaren berri, ala ondorenean etorri zitzaion arrakasta? Ez, ondorenean, ez? Bere, bai, izan zuen bukaeran gehien bat, izan zuen berri. Baina ez dakit jakingo lukeen gaur eguneraino iritsiko zeni bere ordun izandako arrakasta hori, ez? Nik uste, artean bizizala, intzizaizkion ja keinu polit batzuk, ez da? Rock munduan ja sartu zituzten bere korte batzuk, abesti batzutan, eta bar. Baina egia da, berak esan duena importantea da. Berak kontuatu otezan, noaino ailatuko zan bere ospea, ez da? Ze gaur egun zenba gauza egin dien, aurten ere. Garbine, lehen pixka bat aipatu duzu bere senarraren ospitaleratzea da, abia puntua, ez da? Eta emakumen ikono den arren, nolaz baitere, zaintza kontuetatik hasten da komikia, pixka bat ironikoa ere bada. Bai, ironikoa izan diteke, baina kontuan hartu behar da, haren senarra etzala senarra bakarrik, bere ekipokidea ere bazen, eta musikari handia izan zen, eta seguraski denok ingo benduken gauza bada, ez? Zaindu maite duzun hori, dio Ruper Ordorikak, hori intzun, esango nuke bizitza osoan.
Eta berdin senarrak ere ondo zainduzu bere emaztea. Eta kontatzeko Ekaitz komiki forma aukeratu duzu, Zergatik, edonoren ideia izan da hori? Bueno, hor, Xabiroi aldizkarian lan egiten dugu, lehenagotik, nik beste komiki bat egin nuen Dani Fanorekin, Kolorestatuz, eta berak proposatu zigun liburua egitea. Eta nire ustez, komikieran kontatzea oso modua proposa da, azkenean adin guztiko pertsonek irakur dezaketen modu bat da, eta gure historia hor kontatzeko gaztetxoi ere modua proposa dela uste dugu. Eta bien arteko elkarlana Garbine zer moduzkoa izan da? Nolakoa izan da? Karo, hemen hola galdetuta eta esan da... Bai, ongi esan marduzu. Bestela gaizki geratuko za. Baina benetan zinez oso ondo gula. Baina nahi duzu erantzun objektiboki, nola egin duzuen lana? Esan nahi dute, nor hasten zen, nor segitzen zuen? Bueno, behar bada abia puntua testuak jartzen du beti, ez da? Abiatzen zea testu batetik, baina abia puntua besteik, ez da? Gero sarritan kafe hartuz gelditzen ginen biok endaian bizigea, eta kafe bat hartuz, borobiltze gendun atala ze izango zen. Berak idoia bidali eta nik zirriborro batzuk egiten dizkiot, eta orduan ja kafe hartzen genuen da. Zirriborro horiek behiratuta, hor ja egiten genuen ja zehazki nola izango ziren horri bakoitza, lan ondo zehaztu, eta gero ja lana eta ja bukaera bidali Garbineri. Eta elkarri dena onartu diozue? Dena baiezkotzat eman diozue? Ez, bueno, azteko neriak batzutan oso zaila zian, ze gauza bada, zuk buruan zer daukazun, eta bestea zer marraztu diteken, ez? Eta gogoan dut, beak parriten dit askotan, hasieran pelikulak eskatzen izkion, intzazu hemen fundido bat. Fundidoa komikian ez dira egiten, narratiba gauza badaude, eta orduan olako gauzak jazten zizkidan, da ni Garbine hori ezinezkoa da komiki batean. Hori xe galdetu nahi, posible da idazten den guztia marraztea, Ekaitz? Gutxi gora bera, bai, baina olako egin ditzazkezu, transizioren bat badago, baina azte malin bat zera tal bakoitzan transizio mota bat sartzen da, ez da ondo geratzen komiki batean. Bakoitza bere lenguaia daka, zinemak lenguai badaka, komikiak beste bat, eta orduan ezberdina dira, eta hori kontrolatu inbar dezu, eta hortan ibiltzen ginen, baina, bueno, oso errez izan da lan egitea Garbinerekin. Garbine, Maurizia Aldeiturriaga ezagutuko dugu komiki honekin, baina zenbateraino da biografia eta zenbateraino da fikzioa? Bueno, ez dakit erdia esan bar nizun, baina azken finean komikia osorik da fikzio bat, beti da fikzio bat, alperrik gaigea. Baditu bere bizitzako pasarteak, jakina, eta senarra ospitalean sartu zutenean, arek koltxoneta bat botazula ospitalean, da 58 egun pasazitu lantxe moitu gabe, hori ere egia da. Bai? Baina, bueno, hemen beste modu batea kontatzen da, aurpegia saiatzen zearen antzeko izan dadin, baina beste puskasko fikzioa ditu. Fikzio errealak esaten denik, ez? Izan zitezken, lasai herrian, behi gertatutako gauzak, baina asmatua dira, gauza asko. Komikia izan eta pentsatzen dut denontzako izango dela, ez? Bai helduak, bai txikiak, denok izango dela irakurtzea ikustea do, ez? Bai. Xabiroi aldizkariakin atera da, lehenbizi atalka, eta, bueno, jende asko uste du ikastolen federazioak sortua dalako, umentzat edo gaztentza bakarri dela, eta ez da egia, Xabiroi publiko guztientza da. Bueno, eta esan beharra dakagu, Xabiroiek aurten 20. urte hurrena egiten dula, eta beno, hau bitzan dela aurten egin dago komikia, eta behintzat ospatzeko ona izan dela. Ospatzeko ona izan dela, eta Ekaitz, defentsa egingo dugu, ez da komikia ez dela aurrentzat bakarrik berriz ere azpimarratu egin beharko da, ala? Ne ustez, Euskal Herri mailan ere gero eta gehiago, irakurle gehiago daudea adindunak ere. Egia ni frantzirako lan asko egiten dut, da beste kultura bat dago komikiaren inguruan. Baina hemen kosta egiten da, askori esan da zipizap eta olako gingatzen dira. Eta horti jaz dira pasa, baina asko zabalagoa da komikiaren mundua. Mortadelo y Filemón, nire koñadok 58 urte ditu, eta daka, baino komiki pila bat, gentzatu. Eta orain dikan ere irakurtzen ditu. Bere pasio da komikiak eta komikiak. Hemen egia da, gabai egin zutenean, Juan Luis Landa eta olako marrazkilari, oraindik bogan dauden marrazkilariak, Euskal Herri mailan pasa bat izan zen, gabai. Baina hortik aurrea, asko gauza gehiago egin ditugu eta irakurgai daude. Komikia gauza on bat du nire uste apalian, Liburu bat hartzen dezulaik, literatur liburu bat hartzen dezulaik, behin irakurri
eta nekez irakurriko duzu bi aldiz behintzat jarraian. Komikia bai? Komikiarekin ez da gertatzen. Behin da berriz, eta aldiro zerbait berria... Eta gainera, irudiek zerbait transmititzen dute, esan duzuna, ez? Triste dagoenean kolore bat, alaia denean beste kolore bat, eta horrek ere inspiratzen gaitu irakurtzen dugunen, eta ulertzen dugu jarraitzeko ere erresagoa da. Eta, gero ere, testu gutxiago dago. Irakurtzen gustatzen ez egunontzako, erresagoa ere. Beste modu batea irakurtzen da. Guri Maurizia komikian ikuste asko gustatu zaigu. Eta Garbine, zuk esan zenuen liburuaren aurkezpenean lurrari oso lotutako emakumea zela eta horrek egin zuela haundi. Zer esan nahi duzu horrekin? Ez dakit, momentuan... Momentuan esan zenuen, Momentuan esan nuen, baina... Bueno, nikola imaginatzen dut, batetik, baserritar mundu batian bizizalako, lurrari oso lotua, eta urazulako bere lana, eta erromeriak ere hoxe zian, lurrari oso lotutako gauza bat, eta nik bere abotsa ere holaxe ikusten dut, ez? Lurreti datorren gauza, sekulako volkana zeukan Andriak, ez da? Eta lehenetzalde mikrofonok eta deus, Garbine, cuidao. Hori jokatuta tititi fuerte, mamartzen. Askotan Garbinek esaten zian, garaiko punkia zala. Ez, abesteko modua eta garaiko punkia bezala. Faltan bota izan duzue, egia da Mauriziaren ahotsa entzun eta denok identifikatzen dugula, ez da? Eta hori ezin da komikian jarri, ahots hori. Ez dakit horri buruz pentsatu duzuen, nola azbait ordezkatu duzuen? Bai, bueno, indugu musikaldetik, musika ere irudikatzea zaila da. Orduan, errekurtso ezberdinak erabilitugu musika irudikatzeko. Adibidez, soinua denean laino modukoak egin, o kolpea direnean beste errekurtso batzuk. Eta gero musika egiterako garaian hor kopla badaude, ez Garbine? Eta hor hartu genuen, Elgeta lehenago egin genuen komiki batetik, bilduma berdinekoa diran biak, hor kopiatu ingenion, daniri egindakoak, kopiatu ingenizkion nola egiten zituen koplak, eta hola bilduman antzan bat badute. Alare arrazoi dezu, potentzia hori, bere potentzia hori, hotsez bakarrik adierazi ziteken. Komikian, hortxe gelditu da, nik uste saiatu beha Mauriziari aiurri bat ateratzen, ez? Beha holakoa zalako, bazeukalako. Ez? Baina ez, hori hotxak bakarrik eman dezaket ez da erresa komiki batean. Familikoek zer esan dute, gustatu altzaia? Alaxe esan ziguen, bai, eta bi biloba etorri ziren, Maite eta Miren, eta gu ikaragarri poztu ginen, zen lehenbiziko gauza hoxe esan ziguten, emozionantea izan zela, hientzat ikustea, eta beren amona hor ikuste zutela, eta bizitzako parte batzuk ere rekonozitze zituztela. Bakizu zer gertatzen da, gauza badatzuk buruan zer daukazun, eta beste bat paperean ikusten dezunean, pentsa dezakezu, hau ez da nire amama, baina, ematen du baietz, asmatu gendula. Hor, beraiekin elkartzerakoan arnaz hartu genuen, beraik, esan zigutenean, gustatu inzaigu, egia da erronka bat izan dela, beti hasieran gehien bat, gero ja, guinan pizkat erlaxatzen da, baina hasieran komikiaskin hasi ginenean, izan zala pizkat, hor zeon beti, laino hori, gainetik. Eta zuek zer ikasi duzu hau eginez Mauriziari buruz? Ikasi baino, niri erakutsi du behintzat, beste ikonoak eta gauzak utzita, ze importantea den eguneroko bizitza, eta bizitza xume hori, ez da? Eta nik nehonek garbi daukat, bizitza xume horrek intzula Maurizia. Ez, eman zitzaion oihartzunak, ez, berak bere zeukan indar hori. Eta bere bizitza xumeak eman ziona. Nik hori ikasi dut azkenean beti espero dugu ez dakit nolako abentura, eta ez, bere xumetasun hortan zion, bere garrantzia. Gauza, bera, azkenean, hori izan da, gure artean hitz egin duguna hori izan da. Azkenean pertsona normal bat zela, ikono bat bihurtutakoa, baina beste dozeinen aitonamon bat izan liteke, eta bere bizitza kontatzen da hor. Artelana hemen ondoan daukaguna, Maurizia biziminaren hotsa Garbine Ubeda eta Garluk Ekaitz Agirrek egindako lana, eta bien bitartean pixkatxo bat begiratzen ere aritu naiz, eta Garbine, orain ulertu dut zergatik esan duzun lan asko egin duzuela, esan dizuedanean horrela egin duzu, Ekaitzek egin duela lan asko. Ez dauka hitz askorik, nahita egin duzue hori. Bai.
Askotan hitzik gabe gauza kontatzea zailago izaten da, baina nire apustuetako behintzat bazan hori. Gidoian beste modu batea idaztea gauzak, eta, bueno, zama hundina azkenian behai pasadiot, baina uste dut egokiagoa zala. Hola, bizitza erakustea, bizimina zaigea, eta bizitza hitzez baino bestela erakustea, ezta? Bai, momentu batean komikian, beraien artean hizketan, esaten dute ez dugu hitz gehiegirik behar elkar artean ulertzeko edo hor baserrian daude momentu batean. Eta komikia ere hola da. Euskalduna pixkat olakoa gira ere, ez? Bai. Orduan, pixkat komikia gara orduan Euskaldunak? Euskaldunak komikian ikusten dira. Eta gai asko daude komiki barruan nun seguraski identifikatuak sentituko garen. Marrazkiak egiteko edo irudiak jartzeko zama ekaitzi utzi diozu eta Gardine koplak ere badaude, bertsoa badaude hemen. Horiek zeinak egin ditu? Aimar Karrikak egin dizkigu, bai. Denak ez, zuk ere egin dituzu batzuk, ala? Ez, nik ez dut, ni oso txarra, nahi zortan. Egin hitzakeen, baina ustete mesede handi bat indudala ez eginez. Aimarrek idatzi ditu orduan koplak. Eta hasierako aldian daudenak, horiek Mauriziak beak kantatzen zituen. Ados. Bilobak esan da. Ados. Beste batzuk liburutatik atera ditugu, baina amaiera aldea agertzen dien koplak, nolabait esan da, asmatuagoak dira, edo momentu eta toki jakin bati lotuak, horiek enkarguz egin dizkigu Aimar Karrika artistak. Kasualitatez biok ezagutzen genuen da nere bizilaguna da. Da bertsolaria, orduan zuzenean eskatu genizkion, da berak bidali zizkigun gaur egun egiten den bezala, WhatsApp bidez, hola, kotxetikan botatako bapatekoak, eta horiek jundira zuzenean. Oso, ongi.